Añorgan hasi izan dira eta Añorgan bizi nahi dute. Horixe da Cementos Rezola lantegiko eraikin zaharra okupatu duten gazteen aldarrikapena. Añorgan gazteentzat etxebizitzarik ez dela egiten salatu dute, egiten direnak oso garestia direla eta horregatik kanpora jo behar izaten dutela ezinbestean bizitzera. Asteburu eraikinean pasatu ondoren ordea, eguerdi aldera itxialdi amaitzea erabaki dute. Eguerdi aldera barruan gelditzen ziren 3 gazteek eraikina utzi dute. Zain zuten Jesus Gastesi 58 urte Cementos Rezolan lan egin duen gizona. Gazteek Añorgan etxebizitzarik ez dutela salatzen dute. Añorgan bizi bat nahi baldin badugu, Añorgan bizi behar degula, ez? Eta gaur egun Añorgan gauzatzen nahi dian etxebizitza politikek ez diete horri erantzuten. Goizean ertzaintza inguratu zaie eta eraikina uzteko agindu, nahi zuten oihartzuna lortu ondoren, irtetea erabaki dute. Erabaki dugu irtetea arrazoi horrengatik. Ondorio penal eta administratiborik elegokelako, eta azkenian honek simbolizatzen dulako irtenbide bat nahi dugula. Egun 60 etxebizitza daude Añorgan utzik 30 eraikin honetan, baina gazteak auzoa uztera behartuta daude. Auzokoek bizi duten egoera ulertzen dute. Hemendik aldin bierra da gatela, barriotik eta barrion jaio eta 10 urtien bizita, koinu bada. Ez dakate noa jun bizitzea, gehiena fotenea Usurbilea, Erdania, Bilabonara, Asteazura. Badakite ez dutela lortuko Cementos Rezolaren eraikin zaharra ez botatzea, baina aldarrikapena plazaratzeko aprobetxatu dute. Eraikin zaharra oztopo da egun, inguruan doan errekaren bidea aldatzeko, uholdeak ekidin eta ingurua eraberritzeko plana aurrera eramateko. Aldarrikapenekin amaituta, Añorgari bizirik eusteko lanean jarraitzen dute gazte hauek.